Kaixo lagunok, gaur hiru hartzak eta begi urdinen antzerkia antzeztuko dizuegu. Kaixo lagunok, ni Nora naiz eta antzerki honetan kontalaria eta hartza izango naiz. Kaixo, ni Paula naiz eta antzerki honetan hartze ertaina izango naiz. Kaixo, ni Julen naiz eta antzerki honetan hartz handia izango naiz. Kaixo, ni Gara naiz eta antzerki honetan begi urdin izango naiz. Behin batean, hiru hart bizi ziren etxe batean. Goazen jolastera! Bai! Ui, irikita dago, sartuko naiz. Zego, zera, jango dut. Gaizki daude. Zego, begoinen, salta egin dut. Ui, atea irekita dago, zein utzi du irekita? Normal, nire aurkia bota du eta nire sopa jandu. Nirea ere bai. Eta nirea, goazen gora. Bai. Nire oea norbait dago lotan, zein ote da? Ospetetik ospa! Goazen lotara. Bai, goazen. Bat-batean... Zein ote da ordu hauetan? Mutikoa da, zer nahi duzu? Nahi dute esan barkatu. Ze mutil jatorra, goazen? Aizu mutiko, zu badaukazu aita eta ama, badaukazu etxea? Ez, bakarrik bizi naiz. Nahi ez gurekin bizi?